bueno, maite zaituta bestiak ere 20 urte bete ditu, gainera dula gutxi omenaldi eder bat egin zizueten, klaro, urteak pasatzen dira guztientzat, eta batek atzera begiratzen duen ez derrepente 20 urte ja bestiak. Bertigo pixkat ematen du, poza ere bai, ospatzeko momentua dalako, baina ez dakit ze sensazio dituzue zuek. Adinez nagusi intzaigula, bestia, heldutu zaigu. Bai, ni alare goguan dut nola sortu genuen abesti hori Zarauzko hondartzan toalean ginen baten umiak bestian ez dakiz zer eta hori, hola sortu genuen toalean eserita eta gero buelta batzuk eman genizkionez, baino bai, neskatila hijito baten historioa ari ginen lantzen, eta neskatila hijito horri rumba bat eskaini nahi genion, eta maite zaitut esan nahi genion, eta hortan gebiltzatagu, maite zaitut, eta zesaten digute guri. Askotan umeeko lehitzen dute, maite zaitut pila-pila, patata tortilla, edo esaten dizute gauzak, ez, hori ja euskal hiztegian igual barrenatuago daukago edo guk behintzat, baino esaten dizkizuten gauzak oso bereziak dira, eta saiatu ginen hizkuntza hortan iten, eta gaur arte. Eta beira, gaur arte. Bueno, gure bizipenetatik eta aurrei ikusten dizkigun gauzetatik, ez? Eta gero, egia da, patata tortillana eta jarri daño eta huelka, beste jolas horiek ere sartu genituen, ez genuelako ere maitasun erromantikoaren kantu bat egin nahi. Nahi genuen abesti jolasti bat, baina era berean maite zaitut esateko, gure sentimenduak adierazteko, kanporatzeko, eta, bueno, nik uste horregatik izan zala ere estanda bat, ez? Eta hombre, nik uste Euskal Herriko klasiko bat sortu zenutela, eta abesti, ni atrebituko nintzake edernetako bat, esatea. Bai, ze oso simplea da, baina oso mezu politia dauka, erritmoa alaia da, ez dakit. Gero hor dago Xabi Zabala, gure ametsei, gure ideiei, gure unibertsuei musika jartzen da, eta horrek ere beti asmatzen du, ez? Beti, elkarrekin asmatzen ditugunean edo pentsatzen ditugunean abestiak, esateu, emateu, eske hortako ina da, hola, berariaz, osea, bueno, bai, ez, baina Eta zeon ulertze zeaten, ez? Ze askotan batek buruan ideia badauka, baina, klaro, musikariak ulertu behar du eta bien arteko, ez? Gutxitan utzi deu, ez hau ez. Oso kasu bakanen baten eta gero kajoitik hartu deu berriro. Bueno, omenaldiak ere egiten dizkizuete, orain. Bai. Hau nola dara mazue? Porque, claro, bate, igual ez, pentsatzen hasten da, de repente, ostras, ja, erritiruan pentsatzen hasi garrote deu, edo ez dakit, bueltak emanten dizkiozue horri? Esaten dizutenean, mitikoak zeaten. Mitikoak esatezu, oi zer da? Oi ona da, o zer? Txarra da. A ber, daukauna dina daukagu. Nik aurten 50 beteko ditut, eta zuk? Nik 77 emate ditut, baina 71 bat. Eta pozarren dara matzagu, ze badakizue urtiak betetzia baino garrantzitsuagoa dela abentura bizitzia, eta bizkarran gainean bazkau batzu. Batzu bai. Bai, gero guk esaten dugu, omenaldi baino gehiago diala aitortza eta aldarrikapen kolektiboak. Azkenean gu bizipoza elkarte askorekin egiten dugu lan edo daukagu hartu emana, eta, bueno, haien gandik asko jasotzen dugu, ematen dugu, edo korrika bera dala eta, edo, ez dakit, zenbat elkartekin, ez? Eta orduan, nik uste badala zerbait konpartitua, ez? Amets bat, proiektu bat, herri bat, ez? Ideario bat, ez? Denon artean sortzen duguna eta elkarrelak elikatzen duguna, ez? Eta gu gartzen dugu, zerbait kolektibo bezala, ez dugu hain gure hartzen. Pertsonal, hain... Bueno, eta gero hartzen dugu ere, honek ere balioko du aurrera jarraitzeko, aurre egiteko. Indarra ematen dizue horretarako. Hortan, ez? Hortan.